live. You can seize it if you want. All you need is all that you've got. Little miracles are around you. Just find the light that's in your eyes. Celebrate the sun, celebrate the rain, celebrate your life, celebrate a kiss, celebrate a smile, celebrate a little thing. Mesedez, Ibaika lehenengo kaletik, Zumaia bigarren kaletik eta Orillo hirugarren kaletik joan hurbiltzen irteerara. Segundu pasa diraz, beraz estropadia eta tanda hau balizokua da, eta gogoratu lehenengo kaletik Ibaikako neska gauzela erremutan, bigarren kaletik Zumaiarrak doia zela eta hirugarren kaletik Orilloko neska gauzela erremutan. Nesketan errepaso baten ja, esan duen modura, hasierako estropada tiraz, eta ez daukau referentzia askorik, baina igezko urtean Zumaia izan zen nagusi neska mailan, eta Euskotren Liga eurak irabazioen, eta Kontxako zailkapenian be Zumaiako neskak izan ziren irabazliak. Kontxan, Ibaika izan bigarren postuan, hirugarren postuan San Juaneko neskak izan ziren, gaur hemen ez teko duz, eta laugarren postuan Galiziako neskak izan ziren. Tal y como hemos visto, ya han salido las traineras de féminas, ya han pasado los 20 segundos, por lo tanto la tanda es válida. Recordamos que por la calle 1 está renovando las chicas de Ibaika, por la calle 2 Zumaia y por la calle 3 Orio. Tenemos que decir que, como hemos comentado antes, la regata es de pretemporada, digámoslo así, y por lo tanto no tenemos demasiadas referencias de cómo andan las traineras, pero el año pasado Zumaia dominó en categoría femenino porque se llevó tanto la Liga Euskotren como la bandera de la Concha. Gaur, hogeita hamaseigarren lekitxoko ikurriña jokatuko da. Dagozen kondizio bikainetan ikusten duzu itxasua bare-bare dagoela, eta jokatuko dirazen estropada gondek izango dira. Lehenengo tandia emakumezkoen izango da, lehenengo kaletik Ibaikak egingo da berreotan, bigarren kaletik Zumaia eta hirugarren kaletik Orilloko neska egingo da berremutan. Gero, mutilien traineruak hasiko dira martxan, eta kontrarrelogian bialduko dira 18 traineru, lehenengo urteten, lehenengo kaletik Donosti B, hirugarren kaletik Bermilla B, gero lehenengo kaletik Lutxana, hirugarren kaletik Zumaia B, hirugarren taldia Santurtzi B, lehenengo kaletik, Bundaka hirugarren kaletik, laugarren taldia Getxo lehenengo kaletik, Arkote hirugarren kaletik, bosgarren taldia Deustu lehenengo kaletik, Hondarribi B, hirugarren kaletik, seigarren taldian San Pedro B lehenengo kaletik, Zarautz hirugarrenetik, zazpigarren taldian Busturialdea lehenengo kaletik, Oillo B hirugarren kaletik, zortzigarren taldia Donostiarra A lehenengo kaletik, Ondarru hirugarren kaletik, eta erlojupeku amaitzeko bederatzigarren taldia lehenengo kaletik Zumaia A eta hirugarrenetik Getariza. Eta amaitzeko tanda bi botako dira laukalekuak, eta lehenengo tandan Lekitxarra izango da lehenengo kaletik, bigarren kaletik Zierbana, hirugarren kaletik San Pedro eta laugarren kaletik Portugalete. Eta estropadia amaitzeko horrezko txandan erremutanengo da lehenengo kaletik Urdaibai, bigarren kaletik Kaiku eta hirugarren kaletik Orillo eta laugarrenetik Hondarribi.
lehenengo tanda honetan emon dabe ziabogia, eta honek izan dira denporak. Lehenengo kaletik, Ibaikak, 5 minitxu eta 29 segundu. Bigarren kaletik, Zumaia, 5 minitxu eta 19 segundu. Eta hirugarren kaletik, Orizok, 5 minitxu eta 25 segundu. Beraz, momentuz, Zumaia doia estropadien buruan, lehenengo ziabago honetan, eta 6 segunduko aldiagaz Orizoko neskingan. Las traineras femeninas ya han realizado la primera ciaboga de esta tanda y los tiempos han sido los siguientes. Por la calle 1, Ibaika 5.29. Por la calle 2, Zumaia 5.19. Y por la calle 3, Orio 5.25. Por lo tanto, en esta primera ciaboga encabeza la regata Zumaia con un tiempo de 5 minutos 19 segundos y aventajando en 6 segundos a las chicas de Orio. Gogoratu behar dugu nesken estropadan luzendi izango dira zela, eta beraz, hemen balizitara heltzen dira zenian, euren estropadia matxuko da bela. Gogoratu bai, nesketzako ikurriñe egongo dela, eta estropadia bukatu dela, emongo jakela uretan, ikurriña nesken garailiari. Tal y como vemos, las chicas ya se están acercando a estas balizas interiores. Recordar que la regata de las féminas es a 2 largos y por lo tanto ahora cuando lleguen a meta terminará la regata, y recordar también que la bandera a la trainera ganadora se le dará en el agua según entren detrás de las balizas de meta. Aspaldi ez garen, ia gimnasioan zerremoten dabe. Guazen gimnasiora mesetara zetan, hau txandalau estutxu daukat gerri huetan, aioiene daukat gerri huetan, igerriko ez bada abdominaletan. Ikusten duzu Maura, helbugara heltzen dagoz, eta bukaera estu esango da, beraz, txalo pilo bat neskari, eta sarreran zorizena irabazliari. Igerriko deuskue jangoiko alagun.
esan da zuen modura, eske estropaia maitxu da, eta zumaiza izan errutzi, 11 minitxu, 22 segundu, eta 62 denboriaz, beraz, zorizionak zumaizarrari, on ikurrine mongozak euretan, beraz, txalo pilo bat euretzako, eta lekitxoko 36 garren ikurrina, emakumientziak, behintzat, zumaizara joango da. Bigarren postuan, Ibaika sartu da, lehenengo taletik, 11 minitxu, 26 segundu, eta 58 euneneko denboriagaz, eta hirugarren postuan, Horizo sartu da, 11 minitxu, 22 segundu, eta 17 euneneko denboriagaz. Zumaizarrak Julen Urkiagen eskutetik ikurrina hartzen, beraz, txalo handi bana eurentzako, eta zorizionak Zumaizako Aitamari Arrandaldeko neskentzako. Bezetaren erbera askotzat gehiago. Pankarta